Barka bi ezagute nolatan ez dugu aipatu gure Fast and Furious ezagunena, mundu mailako sprinterrik jatorrena, basobizi plataformarekin ere bat egin da. Aizue, Pello Bilbao, zein da asmoa? Helburua, baso bat bertoko espeziez landatzea izango da, eta modu honetan Ginok lur zatitxo bat edukiko dugu Euskal Herriaren bihotzen. Eta gauzak honela, etapaz etapa, bere donazioa egiten ari da, eta ezker eskuin ikus dezakezuen nazioartean ere sona duen aportazioa dela Euskal txirrindularia egiten ari dena. Atera kontuak lagunak eta lortuko aldu, kolpez kolpek, Pello Bilbaoren agurra, basobizi plataformak lagunduta, iragarkien tartel labur hau eskainita. Ezker eskuin hauteskunde kanpainak aurrera darrai eta azken erdiraketa, Iñarritu, jaunarena. Yo creo que como expresión al menos puede ser desafortunada, como esa que se escucha estos días, ¿no? De Feijóo que te bote el narco del barco. Creo que no es acertada. Pilota baina auzitegi konstituzionalean ez dagoela eta euskaraz bizitzeko eskubidea udalek eta alkateek euren esku dutela gogorazteko aginte makila altxatu dute gaur Bilbon auzitegiaren aurrean. Eta gola ezkerraldetik sartu duena berriz, emakume langileen Osakidetzako garbitzaileen kolektiboarena, euren eskubideak eskuratzeko aurrera pausu handia eman eta ospatzeko eguna dutelako. Garaipena operazio saioan bestalde, lorpena izan du behintzat, kainakaik ez bereziki ondo abestu duelako. Ondo abesteko tarte izango du baina Benidorm festen izan ere, gasteiztarraren helburua euskeraz eta komertzialki garaipena eskuratzea baita.